aldetik, Mikel Iturrioz Etxaniz, Manes Mantxola Urrate, eta Anton Fernandez Lasa. Atxaldeon, ta kaixo lazkao, iritsi eta nazkao, biziolakin geratu nazkao, ez aldao kolakao. Ekoizle artean sortu da zalantza, nork dakar Himalaiatik gatza. Hemen bada genero earra, ta ogie barra. Atzeko paretan pintada bat dago, Lazkao txiki putoen ano, Bilarrealde urretxuatik gatoz, konkistatzera Lazkano. Haserre joan zaizkigu Lazkaotarrak, gure izenak madarikatzen, zuen inauterietan kogiroan, baino bea da Ozarretxen. Irlandatik gatoz, hiru alkoholiko, ez gabiltzanak hain katoliko, agur luzea dator publiko. Ez altzeaten bidean hilko. Txirulakin Little Mikel, gitarraz Macmanesh, txakurtzen biolin Anthony Ferdinandez, ez badakizu ezeatik gatozen irlandez, ez zaitezte kezkatu guk ere ez. Gorroto ditugu Churchill, Mr. Bean ta Thatcher, Imperio ingelesa eta gehien Ryanair, Belfastetik zuzenean hiru entrepener, Goierri balin eitera zeo zer. biziola naizen bat coworking, Ta segile bekario horkin. irizar erdizgabe guzionista, ta enpresa bat egin deu hirurokin. Gora biba, Lazkaora iritsi da, egurra banatzeko gure kooperatiba. Ona gatoz finantziazio bila, ta jaso nahi duen abazkide egin dadila. Tramanen aurka tramatzen goaz urterdia, gure urola defendatuz gora hidrologia, pixa eitea igotzen gea aizkorria, ibaia horregatik da horia. Aiestaran, ta gero ez daude. Bare naiz paparea ez dago hain bare, karakol desalojatu konplejuan jabe, mukizapirik gabeko zizare. Tabi kaktusen atzean duna, desertuan lagunak dituna. Dunak duna, zeote laguna, dunak atuna irten duna.
Abiba, Lazkaoa iritsi da, Eguna banatzeko gure kooperatiba. Ona gatoz finantziazio bila, ta jaso nahi duen abazkide gindaria. Senyoren senyorioan usuek ta maiak, pak berean enkasketa udizkidatean aiak, lentaldean ordanangi behar du filialak, zuek urretxu zumarra bitagu bat. Beto Grazia galdu du Junda Uruguaiera. Bere alden Pepe Mujika asko mugitzen da. Hilau. Agurta hore genion joan zanean bera. Guain Beto agure ta oera. Inorrez hau herrin denak kanpon, behin hasita ordezue Pluton. Diaspora zuen kluba izango da, Iñaki Urdangarin ta Josu Jon. Imaz! Gora biba, Lazkaora iritsi da, egurra banatzeko gure kooperatiba. Ona gatoz finantziazio bila, ta jaso nahi duen abazkide gindaria. Baino sorteo behadunik ez da Irlanda guztian. Lau bostoko irusta bat daramagu uzkian. Gure etxaiak nola gure lagunak diran. Gu posizioa argi dugu lehen guain iran. Ginesa lagun fresko gaiun, showa eman dezagun. Historiaz baita errepikatzen, ta ea herrimatzen dut. Gure amaiak Arabaldean, patata gaindozian. Mediku gisa badakizu hori da tuberkulosia. Arabartzera bera joan zen gutaz damutu ordez. Hartu dezun bidea ez alda pixkat bianan klarez. Bezalagun freskotaiun, showa eman dezagun. Historiaz Baita errepikatzen, ea behintzat rimatzen duen. Usueko izero iten ditu eumilak ehatxeun. Ze Gasteiztik usurbilegia esan da ez dago usu urrun. IDF-koek bere bikaskai jarraitzen dituzte adin. Direnak siesta tailerra bat ta siesta tailerra bi. lagun zezotaiun, Showa eman dezagun, historiaz baita errepikatzen, ea herrimatzen du. ta igual ez gea honenak, ez da bertxotan azkarrenak. Gure herria lagun ez da hain euskaldun, baina beira buelkartu gehan denak. Ta
Gaurregatik kantatzen, segiko dugu guko zen. Historia ez bai da errepikatzen, baina errimatzen du. Historia ez baita errepikatzen, ea errimatzen du.